Kaixo lagunok, gaur urtero ikusi eta sentitzen dugun gai bati buruz hitz egingo dugu. Urtaroak. Ziur nago, lau urtaroak ezagutzen dituzuela. Udazkena, negua, udaberria eta uda. Bakoitza berezia eta ezberdina da. Gaur, urtaro bakoitza nolakoa den ikusiko dugu. Denok prest? Az gaitezen. Modu errazean azaltzeko, urtaroak urtean zehar gertatzen diren eguraldi aldaketak dira. Baina, zergaitik daudela hau? Eta zergaitik dira ezberdinak? Eguzkiaren erruagatik. Begira, hau gure planeta da, Lurra. Lurrak bueltak ematen dizkio eguzkiari. Eta buelta bat ematen duenean, eguzkitik hurbil edo urrun egoten da. Eguzkiaren ondoan dagoenean, bero handia egiten du, eta egunak luzeagoak dira. Baina eguzkitik urrun dagoenean, hotza handiagoa egiten du, eta egunak laburragoak dira. Horrela, gure lau urtaroak sortzen dira. Ikastola hasten dugunean, uda amaitu egiten da, eta udazkena hasten da. Udazkenean, gure baso eta mendiek kolore ezberdinak dituzte. Hostoen koloreak apurka-apurka aldatzen dira. Hori, marroi edo gorri bihurtuz. Geroz eta hotza handiagoa egiten du, eta egun euritsuak zein haizetsuak izaten ditugu. Haizearen ondorioz, hostoak lurrera erortzen dira, eta zuhaitzen adarrak hosto gabe geratzen dira. Txoriek udazkena heldu dela sentitzen dutenean, hegaka doaz leku epelen bila. Egunak geroz eta laburragoak dira, eta gauak geroz eta luzeagoak. Udazkena amaitzen denean, negua hasten da. Negua urtarorik hotzena da. Egunak benetan hotzak dira, eta mendietan elurra egiten du. Elurrarekin eskiatu edota elurpanpinak egin ditzakegu. Kalera irtetzeko neguko arropa lodiak jantzi behar ditugu. Berokia, eskularruak, topaka eta txanoa adibidez. Neguan, zuhaitzetako hostu guztiak erorita daude eta zuhaitzak biluzik daude. Animali gehienak haien etxeetan daude ondo gordeta, bero mantentzeko, eta oso zaila da basoetan edo mendietan animaliak ikustea. Neguko egunotzak amaitzen direnean, udaberria hasten da. Udaberrian, elurra eta izotza urtu egiten dira, egunak beroagoak direlako. Egunak luzeagoak dira, eta apurka-apurka loreek goraka egiten dute. Zuhaitzetan hosto berriak ateratzen dira ere. Afrikara joan ziren txoriak bueltatu egiten dira, eta haien etxetxoetan gordeta zeuden animaliak mendi eta basoetatik pozik ibiltzeko ateratzen dira. Baina kontuz, egun batzuetan oraindik euria egiten du. Beraz, ezin dugu ahaztu aterkia eta zira janztea. Udaberria urtaro ederra da. Azkenik, udaberria amaitu eta uda hasten da. Uda urtarorik beroena da. Izugarrizko beroa egiten du. Eguraldia oso ona izaten da. Zerua urdin-urdin egoten da, eta ia ez du euririk egiten. Hainbesteko beroa egiten duenez, kamiseta eta praka motzak janzten ditugu. Udarekin batera, oporrak ere heltzen dira,
Eta eguraldi ona egiten duenez, jende asko hondartzara joaten da, bainu jantzia eta toaiarekin. Udako oporrak amaitzen diren bezala, uda ere amaitzen da, eta udazkena hasten da berriro. Horrela, urtaro guztiak berriro errepikatzen dira, behin eta berriz. Gogoratu, udazkena, negua, udaberria eta uda. Bueno, lagunok, hau izan da dena. Hauek dira gure 4 urtaroak. Bakoitzak bere gauza onak eta txarrak ditu. Baina, zuentzat zein da urtarorik onena? Hurrengora arte!